Ongi etorria Txoriene sasoi honean programara, arratsaldeon Zigor. Berdin. Ongi. Tan ondo. Bekain, earki pozten naiz. Bueno, gaurko programa elegantziaz jantzitakoa izango da, eta horretarako udaberriko bilduma dakarkizuegu. Gabardina aukera zabala, alde batetik gau tempura gabardina, bestetik artomaluta gabardina, bestetik patata gabardina, eta bukatzeko litz eta brik gabardina. Eta guzti hauen modeloak hemen, dozena olako otarrainska. Osa, nola izan, gabardina festa. Bai. Eta trilogiatik, osa, lau atara dituzu, Zigor, mesedez, serio. Gabardina festa eta trilogia ez lotu, baina bueno. Txoa, nik lau atara dituzu lako. Bai, ni iruko taula hortan ez nahi sartzen. Hori nirea, bai. Bueno, esan bezala, bai, olako gogoratzen frito bariatuk eginen nituela hemen askotarikoak, eta esan zenuen, bueno, jatetxetan nik ustez direla ateratzen tigreak, gehiago olako garunak, bueno, zindagizut garunak ez ditutela ikusi berri ditut tigreak, eta baita olako otarrainskak gabardinak. Garunak gaur egon ez diatatzen, baina lehen garai batean garunak beti izatez, gaur egon ja nik uste garunak olakoetan ez dituzte atatzen, ze jendeari ez da idu. Jada produktua jendeari o ez ditu ezagutzen, o ez aizki gustatzen, lehen garai batean, bai, gaur egun ja gaur egun ez diatatzen. Ez, bueno, esan dakoa. Bai ordea, oandik ere edo mantentzen diela olako otarrainskak edo gambak gabardinarekin, eta ohikoena betiko moduan edo orli ore horrekin indakoak izaten die, eta guk egiesan gaur lau proposamen ezberdin dakarzkizuegu etxen iteko modukoak, eta oso errexak. Eta nik uste hola, itxur oso gelditzeko modukoa ere, bai. Orduan, hemen, osagaiak azaltze aldera, bakoitza bere gramoakin eta bere kantitatekin azalduta. Hemen, dozena bat otarrainska ditu. Jarraian, patata gabardina iteko, patata bat besterik ez daukegu. Hau, gero jarraian ikusiko duzuen nola aterako dizkiogun nolako aritxo batzuk edo fideo lodi batzuk. Jarraian, hemen, artomaluta gabardina edo gain azal hori iteko dauzkegu alde batetik artomalutak noski, arrautza bat eta arto almidoia ikusiko duzuen zein den prozedura. Hemen, orli beltza ingo deu, edo tempura beltza, ni tempura deitzeiot. Hortarako dauzkegu 70 gramo irin normal, koiarakada bat, txipiroi tinta, 60 mililitro gaseosa, arrautza baten gorringoa eta gatza. Eta hemen, beste olako irin kantitate bat, hauek esaten dena irineztatzeko, lehendik. Gero, jarraian, brik gabardina iteko, hortarako hauek saldu iten die. Zioaz, brik horea. Eta hauei, berezitasun bezala, barrun sartuko dizkiogu olako litz batzuk, porru litz batzuk edo ari batzuk, flekos. Bai, eta martorria. Nik uste horrek emango diola olako puntu, ekialdeko puntu txiki bat. Eta gero guzti hau, zerekin biribilduko duen, saltza pikante batekin. Saltza falta da hemen? Hemen, saltza iteko, hemen biko jarakada eder ketchup. 30 mililitro soia saltza edo onako koko saltza baliokidea dena etxean duzuena. 200 mililitro ur. Bi koiarakada ozpin, koiarakadatxo bat artomaluta, tabasko txantxa batzuk, mandarina baten zukua, eta gero nahi baldin bada, pipermina. Hori baldin eta norberaren aho zapaia zenbaterainoko pikantea aguantatzeko edo gaiden, hori da. Orduan, lanean hasteko, ni orli saltxarekin hasiko nintzateke, hau ozkaiun gorde behar delako, eta jarraian, otarrainska zuritzen basiko gea, bai? Bale. Nik hemen esan denak olan ezagutze ditut, baina patatana enaukan inoiz patatan bilduta aiteana. Berezie da, eta bere lana dauke, orduan, nik erakutsiko dizuet zer gaiu da olako fideo horiek ateratzeko, eta gero zuen esku lan hori etxean hartzea bai edo ez. Gero beste modu errexago badau, nik hori etxen iketena, orduan. Bai, zelan da, badao beste bat, ikusi izan dut, kurruskari geratzen dana baita, baina fideo finekin ero hori... Ez, hauek die... Etorriko zait, lasai. Bai, bada olako antzeko, baina itxura daukate olan fideo antzeko... Katafi. Hori da, katafi pasta. Olako zehose, bai. Horrekin bilduta, eta horrekin geratzen da
frijitu ondoren, gero kurruskari geratzen da, eta hori. Eta berezitasun hemen denetan, frijituak egiten direla gero. Badaude labean egiten dituztena, baina, bueno, berez, hau, beti, gabardinan joaten den guztia, frijituta. Bai. Bueno, hemen orli saltxa beltza hau azaltzeko irina, ontzi sakon batean jarri gatza apur bat, oain arrautzaren gorringoa erantziko diogu, eta jarraian tinta beltza eta gaseosa. Gero nahasi eta hozkailuan gordetzea besterik ez da izango. Oipatu den duen hau, Bai. Hau politia geratzen da, tempura, orli hau egin ezkero barazkiekin. Oso politia geratzen da, azkenean kanpotik beltza, grisi aldera izaten da gehiago, beltza barik gris aldera geratzen da, eta gero barruan, egiten duzuen, erabiltzen duzuen, barazkia, azal horrean da politia, gero barrua zuria ikusten da, asenarioan oso politia geratzen da, piperrak ere inalditu zuelan, eta, guk kasu honetan, otarrainzkat, baina jakin hemendik, orli batetik, ero olako ore batetik, ia edezor pasaldala, azkenean gauzatzuk lehenago pixkat egosi beharko ditugu, noski, eta beste batzuk bestela gordine. Barazkiak hor gordine jarri aldituzue, baina, beste gauzatzuk, nik egin izan du, azken egin duen, etxen egin duen, mingaina. Inuen mingaina egosi, eta gero arrautz estatu beharrean, orli erara inu, eta erolan jangen duen, bere hortan. Oso goxua. Gure etxean mingaina jateko, ez daukate inungo erazoi. Baina, gabardina, ni gabardina, ensandak egin etortze zait ja Matrix. Ni Matrix oso zalea naiz. Eta, horre... Ni oso Matrix zalea. Eta gabardina hoien larruzkoako, sintetikoak ez dakiz zer ziren, baina luzeak, eta hoiekin, zaukaten gaizto itxura, baina, bestela, gangsterrak etortze zaizkigu gogora, Casablanca etortze zaigu gogora, estena mitiko hori izan zen, baina berez gabardina, 1880 urtean asmatu zuen, Thomas Burberryk, eta hau etorri zen, bere inguruko hartzai batekin elkarrizketa bat izan zuen, da hartzai horrek, hotzagandik eta babesteko eta euriagandik eta holako txaketa hundi bat eroseraman, eta ideia hortik atera zuen. Gero behira zenba buelta, eta hasieran lehen gerra mundialeko ofizialendako indako jantzi bat o txaketa bat izan zen. Hortik gero ja, 1930 hamarkadan Hollywoodek famatu egin zuen, gangsterrak eta... Colombo. Benetan, zu Colombo ikusten zen? Noiz batxe, jende hor da Colombo ikusten zuen, nik uste nuen niabak ikusten zuela bakarrik Colombo. Colombo zenbat aldiz errepikatu izan da telebistan. Nik uste dut bere gabardina gastatuta zegoela telebistan horrenbeste aldiz botata gero. Gabardina batek, nik ez dut gabardina izakola izan zen, nik suposatu lurrean iritsiko zitzaidala, baina horrek irauten dute urtek, ez? Launtzea bokat? Nahi dezuna. Vale. Zenbat iraute dute? Pila bat, ez? Gabardinak? Arropak orokorren pila bat irauten du, eta hortarako zaindu eta modari jarraitu, baino zentzu pixkatekin, ez dakit, ez? Arropana asuntoa eta gabardinena berdin da. Gaur agian modan dago, baina hurren urten ez zergatik. Ja, baina, badaude, ez? Gabardina, ez dakit, moldatu guzien, aldatu guzien, baina beti mosketa eta hori estetikoki berdina. Olako jaka handi bat, eurian dako izan alda, hotzan dako, hor hasieran gehien bat gizonezkoetan da ikusten zen zerbait izan zen. Hor, emakumetan ezagun egin zuen, Audrey Hepburn, Audrey egin zuen, ezaguna, gozaria diamanteekin pelikulan, hor azkenengo esena, hortan han musukatzen, euripean da, horra zizien emakumeak eta lebiltzen, baina berez hasieran ez gehiago zen gizonen, zu esan bezala, Colombo. Colombo, bai. Colombo, gatxet inspektorea. Ez, esan nahi nuke bai. Askotan lotu izan da gabardina hori, olako misterioakin, detektibeekin, inspektoreekin, zergatik. Agian, metraia eta izkutatzeko. Hori pelikuletan hor beti normalean, ez? Tamborra zeukan hori metraia eta tambor hor juten ziren horre... Bibolinan onako... Tamborra deitzen zaio, borobil hori metraietan lenguak gara batean balakan juten ziren barruen horri tambor deitzen zitzaion jaion,
Nik gauzatzut bak izkit, eta hori tamborra zan. Esan tamborra pom, baizik eta pom. Eta garbigaiun tamborra ere ez. Esan garbigaiuan ere. Tambor daude, Segundu txiki bat. Hemen, gure otarrainska zuritzen aiga, baina ez dakit, ohartuko zineten edo, onako isatx punta hau, uzten ari gara, bai? Gero hauek, bai, onako horli saltxan sartzeko, edo pixkat gero, itxuroso gelitzeko, eta, hartzeko ere erresago izateko. Tamborra. Bueno, beitu, hemen, Marlene Dietrichek, ikusi esan zuen gabardinen inguruan. Holan definitzu zuen. Enigmatikoa, independentea eta pertsonalitatea komplejo eta harrigarria ematen duen jantzia. Oso ongi, handiken hamarkada batzutara onako de Dietrich sukaldea. Komplejua, erosoa, autonomoa. Bai, esan. Eta hori bai, autonomoa eta ideia figo eta nahi duenean kasu egiten duena. Nahi duenean. Jo. Ederki. Bida, beti gabardina gehiago lotu izan dut, olako gauzekin, eta matrizeko esaten zenuna nik ez nuke gabardina dela esango, besten beroki edo jaka moduko bat, baina, bueno, ez, militarrakin lotutak, oire ez. Azkenean, horbe, beti normalean ez kotoikoa, holan imaginatzen du, baina, hori ere denborakin aldatu da, eta larruzkoak izan aldia, sintetikoak, eta, kolore ezberdinetakoa, ze beti normalean beti iluna, ez, marroia klasiko handi bat, baina, ez dakit, beltzak ere badaude. Olako gabardina izu berotzeko esan duzu, baina hor bada, askotan esaten dena, zeoze erosteko rudazken eta udaberri inguru hortan, zeoze entretiempos behar dut, eta, hola deitzen zailo. Nik hori bak izan izautu dan? Zer? Manta batzuk erostega, eta nahi gendun, juten ganeako karabanakin da hori, eta, entretiemposeko olako edredoi bat, entretiempos? Eta zer da hori? Ez hotz eta ez bero, ez, hortxe, dudakoa da garairako, dudakoa, ez, izaten da armairuko arropak edo, mantak edo, handik sartzeko garaiz da, baino, ez, bada, urte guztirako. Gutxora. Zukala badiozu. Ez dakit ez, galditzen dut. Entretiempos gehiago ulertzez, beste modu batera, baina, Eta gabardina be, entretiempos dia? Bai. Listo, gure otarrainskak hauek ez bota. Honekin saldaiar batin, fumet batin, eta gero izozgaiura. Ero, bere hortan izozgaiura. Ondontiko izuz, hor, Pantera Rosan bebai hor inspektoreak eramentzen zuen, gabardina, eta hori inspektorea esan da, gatxet, ez? Ni gatxet etorte zait, eta batez ere, gut, 2003an 40 urte ingo ditu, gatxeti inspektorea telebistan botatzen hasi zienetik, eta guk, hemengo batzuk horrekin hasi ginen, oin ETV-en botatzen dute, eta horra aldatu da, oin irudeko marrazki bizi dudena dira, baina azkenean, formato berdina da, ez? Inspektore polizi xelebre hori, gatxeta dituena, holan erdi bionikoa dena, eskua luzatzen zaizkiona, hanka, gero zezokan helikoptero, holan ateatzen zitzaion, holan eskuekin helduta jotezan helizea, gero poligrafoa, katalosak, urrutiria behiratzeko, eta, egizan, bera neiko kalamidadia, eskerrak horri Joba Sofi eta txakurra, honen txakurrai esker, eta honek, laguntzen diote, eta txarra uste Mazel Carter, nolako bat, Mazel Cartea, tipoa beti eskua bakarrik uste ziena eta katua. Eta katu eta kolorez baina jenez goratzen, baina, gure etxean kontua da berriro sartu dela, eta gure semei eta gustatzen zaie, eta ikusten dute, eta, barre batzu batatzen dituzte. Egi esan, niko xelebre da, gero beti ondo ateatzen zaio. Bai, ez dakit badakizun jatorri ezein den gatxetena. Azken finen bera baizen inspektore bat, baina ez behar batez, edo istrupu batez, azkenen bionikoa bihurtu zuen, baina esaliteke horako laban suitzar baten gizaki bertsioa dela, ez? Gutxi gora bera. Bai. Euske hori gatxetak. Lanetik pixkat. Gatxetak. Gero izuten baita pelikula, marrazki bizidunak intzien, gero pelikula atera zuten baita, nik pelikula, zeitu maten olako igande aspergarri baten hasi nintzen ikusten, da marrazki bizidunak erakarri ninjutela esan berra.
eta enuen bukatu, baina, bueno, pelikula bakit atera zutela, eta hortxe, jarraitzen du, bitu, horbe, lehengo berdina da, beti nagusiak bialtzen diola olako zerregin bat, eta beti olako mesua toki ezberdinetatik atatzen, eta beti da horrek lertu iten dienako lan 007 pelikuletan bezala, eta beti nagusia beti bukatzen du, belztuta, lertzen zaizkio beti danak gainean. Beira, olako gatxetak ere gaiuak ere badauzkagu merkatuan, eta hauek azken finean olako hortz berezi batzuk ditue, eta oso ongi daude bai kuiatxoari, kalabazinari edo bestelako barazkiri olako fideotxoak ateratzeko. Tira eta hau aterako litzaiguke ikusi. Bai? Zuek etxean pazientziarik baduzue hauekin otarrainskak biltzeko bejon deizuela eta gora zuek. Nik ez dauket. Baina, hori da, azkenean, atera, tira bat hemen jarri, eta gero bildu, ez? Hori da, jarriola, dena jartzen duzu olako jaratxo bat, eta hauekin bildu. Nik ez dauket olako pazientzirik, benetan. Eta beharrik, bai, hori iteko. Momentuz, esango balidate, beida, hauin eta alako programa batean irabaziko zenuke ez dakizer. Edo emango genizuke ez dakizer. Bueno, saiatuko nintzateke, baina bezuk esan dakoa, zen necesidade. Hortarako, bestelako hauekin atera fin bat, oida, betikoa, edo hauekin ere balidoa da, bai? Baina alden finena, hor komeni, aldan finena. Hori da, eta gero hauekin biltzen joango gea. Orduan, ni hauek ateatzen joango. Osea, honekin atatzen, egon zara etxean beste gaiu gatxet hori probatzen, osea, frogatu duzu. Ni bai. A ber, hor badago, eza erazarra bat, esaten dena, esperimentuak gaseosarekin. Horako mate esaten da, ez? Bueno, horre bere jatorria dauka, Espainiako jatetxe batean hor zegoen Eugeni d'Ors Rovira idazle eta filosofoa, eta lagun batzuekin jatetxera joan, eta, bueno, eskatu zuten xampain erateko. Eta antza zerbitzaria, gaztea o ezan oso aditua, eta, bueno, lehen uste dut, botila zabaltzeko neiko komeri bili zituela, ez? Ekusten zen, txampain botila askorik ez zuela iriki. Halako batean ireki zuen, eta, bueno, bakizu nola ateatzen, txampana nola ateatzen da, eta kopa espauko zuen prez, gizon honen txaketara ero gainera bota, eta honek bota zion, gazte, esperimentuak gaseosarekin. Hau da, zerbait egin baino lehen, komeni dela etxian, o lehenago, frogatzia, ero... Saiakera batzuk egitea, hori da. Hori, bueno, azkenean, guk ikasten dugunean, hostele izan, ero ikasten danean, zerbitzari hori izateko, hori erakusten dizute. Botilak, angulo hau izan behar du botilak, horrela ireki behar da, buelta egin behar zaio, ez dakit zer. Beste holan joteana hori da bakarrik, ez dakit, lasterketa tirazten duzunean, kotxekin ero motorrekin. Baina bestela ez. Eta hori bustitzean horre ondoan daude maikoak hori ez da egiten. Hori karreretan bakarrik. Bale, zigor, baina bada espada, hor pantailan bestalden gazteri baldin badauen zuten, bueno, gaseosarekin saiakerak horrek esan nahi horren azpian letra txikia da. Bai, baina mentosi gabe. Kontuz. Gaseosak mentosak ez nazi. Bale. Bai, bueno, gazdun edari batekin. Bai. Hori egia da, nik ikusi ditut hainbat bideo, zerbait sartzen, eta gozoki horiek die. Pun! Bai. Reakzio egiten du, eta... Mentol horrek antza olako gas edari batekin edo erreakzio bai omen du. Beraz, etxean behintzatez, kanpoan zuek ikusi. Bueno, hori da azkenean, orli pasta eroiteko baita, ez? Orli pasta egiteko, ez badukazu beste zer, gaseosa erabili alda, baina gaseosa berez, gu beti ezautzen duen gaseosak, edulkoratzaia dauzka, gozagarria dauzka, eta gozo ikutu bat emango dio. Ez dala txarra geratzen, gozoa geratzen dela. Nik aukeran, olako bat egiteko nahiago izaten dut agian garagardo bat, txampainakin oso gozoa geratzen da baita, baina hor presioan igoite zaigo bixar. Jopelas. Ura gazakin. Gaza urarekin horrek ez dauka ez da. Eta bestela sodarekin, baina horrek ja gazpuntu da dauka. Baina txampainakin? Bitu jaian, guk horratzean baduke uste botella bat txampainana, eta errezetan prestatu behar dugu txampainakin. Ero guretzako gortzako du. Zendien naiz oso txampain zaldea, errezetetan da, bai, eta hola, baina erateko bakarri beri hortan ez.
Bai, lanak Bueno, a ver, hau listo, hori. Patata listo, hau alde batera. Orli beltza gogoratu ozkailuan daukegula. Hauen maluta gabardin aiteko, bueno, hemen harto maluta konflixak edo birrindu ditu onako arrabolarekin zapalduta, horretarako lako poltsa batean sartzako meni da, eta jarraian hau, ogi birrindutik pasako bagenu bezala, egiteko, platerara bota, eta gero arrautza kraskatu eta listo. Eta jarraian hasiko naiz, honako litxoiek iten, porru litxak. Hau oso goxua geratzen da, ideia berdina hartuta, natxoekin oso goxua geratzen da, gusanitoekin oso goxua geratzen da, eta danetik nolako kurruskari geratzen da, eta izaten bazue olako paketen bat hortik erdi sobran, semiak urtebetetxe festa batetik egarri duena, eraberi alduzue baita olako zerbait prestatzeko, kurruskari aldera. Ados, bai, bueno, hemen aipatzeko lehenengo, otarraizkak ekartzen ditugunen ikusiko duzu, baina lehenengo pasatuko du honako harto almidoian, jarraian arrautzan, eta gero esan bezala harto malutan. Vale. Listo. Bueno, gazteak aipatu ditu hemen eta ze gaz erabilita hori, batzutan, bueno, ez da izue gaztetu gertatu zaizuen, ero ez, bidali biharrezien mesua, gero, ez da izu inoiz parrandan ateatzeza eta parrandan emozionatu iten gara, eta ni beti esan dut, mugikorrak eukin beharko loketa olako aplikazio bat, filtro bat, nabaritze dute, gaur zigor pixkat posi doa, eta zidamen idazten mezu bat, eta astakeri handik idazten nahi da, eta hau hobe jau bidaltzen. Hau gaztea izan zen garenean, ero bikote nahi dugun izan, ero nesken bati, ero lagunen bati, emozionatu iten gara, eta tak, bidali mezu eta hurrengo goizean ikusten duzu, eta ai ama, hau bialdune honik, ai ama, bueno. Eta bueno, batzutan ondo datatzen da, eta ez datzutan esako da, ze ostra. Baina indako hain da dago, alperri da. Bueno, gazte batek hemen, ekarri zu zerbait ikusteko, gazte batek ze idatzi zion, bere irakasle bati. Hau zan, lana entregatu behar omen zuen, eta, bueno, liatu egin zan. Berak ez zuen da, bai eskutatik jontzitzaien, gau idatzi zuen. Kaixo, Javier. Mobiletik idazten dizut. Parrandan atean naiz, eta bihar kriston resaka izango dut. Gauza bategatik eta bestearengatik ez dit denborarik emango biharko lana entregatzeko. Utziko beranduago entregatzea mesedez, la hostia zara, Javi. Unibertsitatean geratzen den irakasle onena. Por cierto, ostiraleko alkondara ze dendatakoa da? Oso polita. Nire aitari bat oparetu nahi diot. Seguru zahar molo itxura gustatuko zaiola. Mesedez, utzi beste egun batean lan entregatzen. Putoa moa zara eta aprobatu egin nahi dut. Hau da, gurinarekin, olibarekin da danakin ematea, mesua. Zuri, bihatzen dizut olako zai, irakasle izango bazineten, zeingo zenioten da, tipo honi. Parra eta antzeko zez erantzun. Baitxan. Bai, badao. Badao, erantzuna, Javierrek hartu, bere telefon hartu zen, kaixo, Sergio. Badirudi, gau ona izan duzula, ase enbidia. Herrian, Kuba libreak hartzen genituen garaiaz gogoratu naiz. Ostiral arte luzatu dut lana entregatzeko data. Gauerdira arte igo dezakezu plataforma virtualean. Abisatu klaseko jendeari denek aukera bera izateko. Zahar moloiaren alkondara emazteak oparitu zidan. Beraz, kumplitzeko tarteka jasten dut. Hori bai, ideiarik ez non erosia den. Galdetuko dio. Zer eran zenuen atzo? Urrengoan bidali botila bat niri ere. Bidali didazun korreo honetaz asko ez gogoratzeko. Agur bat eta kontu zibili, jefe. Ona, txalo bero bat. Ostra, baina jendia, hori da, behar da aplikazio bat, ikusten dizunean olako mesu bat idazten ari zara, esaten dugu, gaur filtroa jarri behar da, eta mesu hau egingo dut bidaltzen dudala, baina saborrontzira jungo da. Ez du bidaliko. Horri esker, bitu ze lortuzun. Ausardia edo kemena momentuk eta agian Kuba libre horrek emango zion, baina bida ze lortuzun. Nik lagun bate baki bikotea, nik bere bikoteak indabil, egun batean nola, inspiratuta, eta idatzi zion kriston poesian bera eta sentitzen zuen guztia, baina goizaldeko lauetan taberna batean nola napoia duta zehola. Eta orduntik ateatzen nahi dira.
Ze bezala, ate izitzeidan da. Inspirazioan ez etorriko zaizun Inoiz du zuena, jakiten. ate joka ba, euskalo. Hemen, brikorea, brikorea orokorrean olako zilindro edo borobil forman saltzen da, eta hau ekingo dituguna da laurdenetan moztu. Horretarako zabaldu, berak dakarren olako erdiko marra horretatik labanerekin ebaki, eta jarraian, hau, beste erditik, eta listo. Hor gordeko ditu, paperarekin ez lehortzeko. Eta guain, iaia dena listo daukegu. Hemen porruak zatituta brikorean sartzeko bere otarrainxkarekin. Martorri osto batzuk atera ditu. Beraz, atontzea besterik ez egu falta, baina horren aurretik ingo du saltza, ja prestizateko eta epeltzen joateko, beraz. Hemen garrantzitsua Jaionek esan duena, brikorea beti aldala, beti ekartzen duen paperarekin ero bilduta. Kanpoan ostoak ateratzen bai jozue, eta minutu batzuk kanpoan hartu, utzi, lehortu iten da, eta geratzen da gogorrina. Erabili alko zan. Goratzen zara hemen ingenduen mango tarta, Jaionen? Bai. Mango tarta, olako zerbait gogorra geratu zaizugula. Hor azkenean beti gurinarekin igurtzi egiten da. Eta, bueno, berreskuratu alko genuen. Baina, gero erabiltzea guk erabiliko dugun gaurko bezalako errezeta batean, izan berko zen hori, bustita ero lehengo, eta hor, bueno, betiko ipe gehiago hartuko liguke, eta, bueno, ez da interesgarria. Esan dakoa. Txoin, saltza, iteko. Bai, koiaratxo bat. Hemen, 200 mililitro uretatik parte bat berotzen jarriko du, eta jarraian erantziko dizkiogu gainontzeko osagaiak. Baina kasu honetan, hemen gorde deun olako ur kantitate honetan, harto almidoia disolbatuko du. Bere horretan bota ezkero pinportak eta korapioak atetzei. Beraz, komeni da beti disolbatzea lehenengo. Ur hotzetan, beti hori da. Arto almidoia, arroz almidoia, ur hotzetan, ez berotan. Hotzian disolbatu behar da. Eta gero bota behar dugun osagira beroan. Hemen, soia saltza, barrura. Hau, zuko ingo bazen, bestela, bida, ingo dugu, esaten dena, bai. Betiko erara. Betiko erara, ez? Utzi. Irazki bat pasako izu, da espada? Bale. Ez dakit zerbait. Ketchupa, barrura. Hau ingo du, ez, betiko erara ez da, hori. Hori bakusen handitzen zaion, ja bauka, bere terminologia. Bota. Jamie Oliver style. Bueno, Jamie Oliver bakusen bere estiloa. Zein. Iragazki ez du jartzen. Hona jartzen da eskua holan, eta ra. Hori da, txerri hanka puntuarekin. Ados, venga, bestea, barrura. Eta guen, dudatan nago pipermin ale batzuk bota, xerra batzuk edo tabaskoa. Mile du dauzket. Batera laburtuko bazenit? Tabaskoarekin azkenean pikante hori kontrolatu izango da. Tanta bakoitza bakizu zen bat emango dion gutxi gora bera, piperminakin utzi aldozu osorik, hor bertan irakiten pixkat, baina... Tabaskoa beti da kontrolatu hau esan dezagun. 1, 2, 3, 4. Txak. Hau, eta gero, azkenean, gero saltza erdian jartzen da, bakoitza bere katilutxua jarri aldu, eta nahi izan ezkero, tabasko pixka bota, eta listo. Bueno, arto almidoia botako diogu, nahi degun sendotasun hori lortu arte, 2 segundutako irakina litxo bat eman, eta baztertu ingo du. Bai? Bueno, bida, listo. Bai, montatzen hasiko gea dena. Lehenengo brik gabardinatik hasiko gea, hortarako ikustaz zuen. Horrela jarriko deu. Bai. Bai, 80 graduko angelu hau onantza, bakoitza eskuineo ezkerra den norberan esku gelditzen da. Otarrainxka hartu, atz bat gorago jarri, eta jarriko dioguna jarraian da, olako porru litz edo fleko edo olako ari batzuk, eta zea bat, martorria. Urarekin pixka busti, eta itxingo dugu alde batetik, gero bestetik, eta buelta. Venga, hau eskulanak ebadie, kauela, letxe... Bueno, baina politxa, hori entretenigarria da, ez dakit? Oso. Baina hauek utzi aldituzu, ez? Lagunekin ero geratu ezkero lehenago batzuk egin da, eta ero bakarrik oskailuan uste dituzue, eta ero bakarrik izango zen frigitzian momentuan. Hori da. Horre, ja, utzi, jatetxetan normal izate dituzte ja bilduta, eta ero izaten eskatzen dutena ala, hori, olioa beroki, eta sartu, eta kanpora, sartu, eta kanpora, eta holantxik. Honekin ideia bat ematen izan beharko nintzen.
Adibidez? Baitu, gogoa dauka samosak egiteko. Samosa. Ez da bilketa modua teknika ez da berdina, baina egia esan, bere truko dauka, eta ber, hau nola esan dugu lehen, esperimentuak gaseosarekin. Esperimentatu inbarko da etxean lehenko. Hori da. Ze bestela euskalo ze paketek ateako dien, hor utziko dut. A ber, denbora ematen dugu. Bueno, esan dakoa, bakoitzetik 3-4 edo ingo ditu zigor. Bakoitzan dako, 3-4 dozena bakoitzan dako, eta... Baina bakoitzetik, gabardina bakoitzetik esan nahi nuke. Bale. Bai? Bitu, azkenekoz, duela aste batzuk izan ginen ezkarain, eta jan nituen holan otarrizkak kurruskari batzuk, eta brikean ziren baita. Oso goxuak. Eta gero saltza moduan intzieten, ustut, soja mahonesa bat zeukaten aldamenean. Zegona. Bai, azkenean, hartzen duzuen mahonesa bat, eta horri soja pixka botatzen diozue, guztuen arabera, lehen tabaskoakin bezala, jun botatzen, eta oso goxua geratzen da. Eta ikutu berezi bat, eta goxua. Eta beti holako zerbait atatzen duzuenean, ondo etortzen da. Ero saltza guztitzeko, ero limoi pixka bat aldamenean, ero holako zerbait bixi puntu bat emateko, ez? Ondo etortzen da beti. Bueno, lehen haue irakurri du Javierren eta Sergion elkarrezketa, hori beraien mezu bidaltze hori, eta lanak, horra gertzen die, lanak gara izitiana, zuzemuz, lanak garaiz bialtzez egiten dituzu, ero lehenago, ero azken unean egiteko azar hortan. Presiopean hobeto lan egiten duzu horietakoa. Nik egiari zor esango izut pixkat gafea ban naizela. Orduan, berdin dio, lanari aurre hartzen saiatu, eta beti azken orduko bat sartzen zait, gainkarga modura presiopen lanain barra oketena. Orduan, gauza da, zer nahi dugun edo gure antolaketa edo esaten dena olako norberaren espektatiba eta gero errealitatea askotan zapuztua izaten dena baina tira. Hemen, patata, xafla, lehenengo ingo deuna da, pixkat ere hau gozatzeko, piperra hauts pixkat, piper beltz pixkat, barkatu piperra hautsa beste gauza bada. Eta hola, diagonalean jarri. Bai, eta bilduta. Eta bildu. Guk egin duen hemen txorien olako zerbait antzekoa, baina bananakin baita. Banana berdea, plátano macho, esaten dana, deitzen dira, hori frejillo eta goxua eratzen da, eta kurruskarik eratzen da baita, eta beti kozinatu egin behar da. Hau, Ameriketatik datorren produktu hori, eta goxua geratzen da. Hori inalda baita, beste aukera. Ni jaione presiopean hobeto egiten du lan, baina egia da gaur egun gauza asko telematikoki etxetik ordainu behar die. Demagun, ez dakit, multak, ero iristen zaizkun ordainketak eta etxetik imarriena, eta horiek data bat daukat, han finkatuta, jak. Eta horretan, horre bai komeni dela, lehen bailen ordaintzia, eta ala ere nik beti, bat olako zerbait jasotzen dudanen, bada espada alarma jartzen dio. Gaur egun telefonoa badukate, hori alarma saltatzea, ez dakit zenbat ze fetxatan, eta bada espada 3-4 egun lehenago alarma jartzen dio saltatzeko. Baina, bueno, horrek aldala, komeni, zebero bestela, ordaintzea normalen beti gehiago izaten da, ez? Holakoetan, ari, baina, bueno, etxeko lanak eta holan be, nik uste dut ikastolan da ibili ginenean da azken momentuan, eta beti holan, ez dakit, ingo dut, eta gero beti presak eta korrika. Espektatiba beti berdina dira. Bai, gertatzea, baina bueno. Mira, hemen truko txiki bat nahi baduin baduzue, txoina nahiko moldagaitze da, beste bat hartukoet. Moldagaitze da, goxoa gelditza, baina gero itxeko nahiko lurrunetan minutu batzuk eman eskero, izan eskero lurruen gaioa legunean erabile genduena. Hor minutu apur batzuk, gutxi batzuk eman eskero, beti egiten da, pixkate, moldakorragoa geratzen da. Baina testura ezberdina geratzen. Gero bai. Eta baita hain alda honekin, hau bakuseekin egin alda jaione. Zerekin? Hartu eta kaneloien pasta, kaneloien pasta egosi, eta kaneloien pastan ere berdin. Bildu, hori gero frejitu egiten duzue, eta holan kurruskari geratzen da. Aukeran pixka lodia geratzen da. Niretzako gehiegi geratzen da, baina beste aukera bada. Zema gardina atatzen gaur. Blueberry gero buru altzatuko baluko esango baina. Nik hemen txaketa, hartzei baten txaketatik behitu hau atera nuen, da bueltaka sukaldari hauen, eta seguru zuek ere beste bat izango duzula buruan, beraz badakizue, txorienea bildua eite.eus, idatzi eta
ze gabardina otutzen zaizue? Gabardina jatekoak, guk oie maite ditu. Zigor mesedez, horli beltzak harriko? Bai, no sé. Eta, bueno, listo, ja frigitzen hasiko gea, bai? Ia, badena atonduta daukegula horretarako sua, bixi jarriko du. Hemen olioa berotzen utzi zu, jaione pixkate eukiko zu. Eta, bueno. Nik uste dut, beroa daukazula eta dena. Patatatetik hasiko gea, bai? Edo... No iso, no? Bueno, hemendik. Nik ingo nuke gero bat, mix bat. Bota. Patata hortik pasatu, horlitik eta gero hemen honek zerealetatik eta gero fregi. Bueno, bat zuretzako izango da. Olako mix bat, olako geruza lodi batekin, olako remix. Platera bat, mesedez, zigor. Bai, paperarekin ez? Bai. Hor, kusi erreixa da, jarraieko prozesu guztie oso erreixa da, beraz. Ikusten duzuen bezala, olako harto almidoietik pixka pasa, eta hau gelditzen da super kurruskal. Eta hori alduzue, hori asko papar batzuekin, ero nahi azkenean, otutzen zaizuena pasatzea hemendik, fin moztu eta ero frejillo. Gusanitoena oso guzua eratzen da. Klasiko handia. Hori bai, gatzik ez bota, Klasikoa. Bueno, hori, ni goratzen naiz, duela urte batzuk, sukaldari batek atera zuen, eta nahiko buelta eman zituen horrek. Azkenean, izan zen berezia, ze guk gusanitokin hasi ginen, jaione. Garai batean lau gauza zeuden. Patatak, gusanitoak eta gero batean ziren beste gaur egun dauden guztiak. Fritoak bai. Eta ez da gizar gehiago zegoen, baina betikoak horiek izan dira. Gaur egun zenbat daude? Litxarkeri munduan. Gaur egun juten zara umekin olako denda litxarkeri denda batera, eta daukate 10.000 gauza probatzeko. Bestea, barrura. Venga. Ona! Eta azkena izango da, bingo edikez, bai, bakoitzetik zerbitzatzeko, ikustazuen nola den plateraratze bat. Hau katilloan jarriko izu, katillo batean jaio. Hor da batzen, zigor. Amen, bale. Bueno, patata kurruskari gelditu arte edo behintzat gorrituta, doratuta esaten dena, bertan mantentuko du, naiz eta zigorrek esaten du minutu bateko egosketa behar dula. Bai, baina hori da, otarrenska bakarrik egon da, hemen geruza badauka kanpotik. Ez dauki geruza, gabardina dauke. Eta gabardina zer da? Geruza? Bale. Tipo dauka gorra aurrean, gabardina batekin, beti mugimendu berdina egiten, da baina ez du bingo hori, ez? Egi esan, gabardina horrenare Beni Gile bat zen, eta arek beste zentzu bat ematen zion, eskerra garaikai pasazien. Ai. Hemen. Zea hausak. En fin. Bueno, listo. Amaike ikusteko jaioa da. Ja, bagoaz, 12 terdi ikusi ze. Bai, etxe ondu. Egizan lantalde honekin eskara espertzen goda. Eskerra bat egun profesionala da, baina, bez? Bueno, listo, bia. Hor, eta azkena. Hau hemen, gero iteko, lasai. Orduan, horlikoa iteko lehenengo pasatuko du holako irinetik, pixka geruza horiin eta hobeto eranzteko. Hau jaione, sarrera moduan, ez? Aperitibo. Aperitifa. Aperitif. Sartuko izizutan bana, igual bakoitzetik bat. Mesedez, eta bida hau ja, barrurari joa bat. Bi. Eta listo. Ez esan, hau ez tala, lagunekin ondo geratzeko errezeta bat. Eta norbera bere burukin. Eta norberarekin. Hemen txen. Baina holan, bustana da, balio digu, helduleku moduan. Tak, gero saltzan guzti. Eta sukaldea pixka narratxutzi du, baina platera honek merezi du. Hombre, mesedez. Arratzen. Zango dugu hortik bestalde. Bai, zuk ez da gizu gure txia nola usten den. Sukaldia, niak idan batek. Ze, bakoitzetik lau jarmertzen ditula eta hoen bakarra jartzen? Bakoitzetik bi. Bi, bakoitzetik, Venga, listo. Ona. Hor batek dino, bi baino bi dozena bakoitzetik. Gure gaurko proposamena, otarrainskak gabardinarekin, baina lau gabardina ezberdin.
Lorena, nundik hasi gomendio bat Hori ematen da badu? dudarik handienetakoa ainatira. Tokatzen den bezala, Tokatzen dana, ez? Eskuna lan usatu. Guzti eta barrura. A ber. Ni patatara joan nahi ze aurrena. Besteak, esautzen ituen maia patatana. Puntazo, Eta errixaskoa. Hori. Eta ez da behar olako inungo gaiu arraro hori, zen nik uste gaur egon etxe guztietan, ero gehienetan patata zuritzekoan mundu guztia dauka. Bai, Eh? bai. Gatxetak nahikoak. Ematen du jokua gatxeta, Zuk, ze gatxet eskatuko zenuk, Helikopteroana... Hori, bitu hori behiratu behar da, zein da lehenago? Gatxetero Doraemon. Doraemonek nik uste dut hori kopiatu inziola gatzeteri. Nere teoria da, Bueno, ez dakigu, zein izan zen lehenago. Gatxeta edo Doraemon dakiguna da txorine behintzat egunero daukazu dela zuen pantailetan eta zuen etxeetan, eta guk, zuek, gurekin berdin-berdin, beraz, bihar arte. Ondo izan, eta posi bizi. Muxu bat.